Joan den azaroan Oiartzun handiko albistea zabaldu zen. Prentzaurreko batean Gina Kostak CNN-eko kazetariak azalpenak eskatu zizkion Donald Trumpi. Milaka migratzaileen, bati bat hondurastarrak karabana inbaziotzat jotzeagaitik. Estatu Batuetako lehendakariak kazetaria mikrofonorik gabe utzi, aretotik bota eta etxezuriaren berri emaile aritzeko txartela aldi baterako baliogabetu zion. Nazioarteko zenbait edabide handik gertakaria salatu zuten. Halaber, Gina Kostas esaten zuten boterearen aurrean beharrezkoa den kazetaritza kritikoaren eredu dela. Baina benetan alda horrela? Gogora dezagun. 2016ko martxoan, Habanan, Raúl Castrok eta Barack Obamakek prentzaurreko historikoa eta ezoizkoa eman zuten elkarrekin. Gina Kosta ere han izan zen. Kazetariak aukera izan zuen Obamari galdera gogaikarriak egiteko. Hala nola, Estatu Batuetako poliziaren errepresioari, edota Siriako gerran Estatu Batuek orduan zuten parte hartzeari buruzkoak. Bai eta garai horretan bertan, bere gobernuak Kuban erregimena aldatzeko programetara bideratzen zuen dirutzaren gainekoak ere. CNN-eko kazetariak, baina, ez zuen alakorik egin. Bai ordea, Raúl Castrori preso politiko ez galdetu. Inork ez zion mikrofonoak kendu, eta inork ez zuen aretotik kanporatu. Hala, bere helburua bete zuen, eta etxezuriarena, ez bairik gabe galdera adostu baitzuten. Bihar amunean, mundu mailako prentzak Kubako preso politikoez baino ez zuen hitz egin. Bitzia bada ere, CNN-eko inork ez zion galdetu Benjamin Netanyahuri milaka preso politiko palestinarrei buruz, Donald Trumpek 2017an Israelen egin zuen prentzaurrekoan. Baina gatozen berriro Trumpek arbuiaturiko migratzaileen karabanaren gaira. Ura abiatzeko arrazoiei eta erdialdeko Amerikako pobreziari zein egiturazko indarkeriari dagokionez, Gina Kostak idatzitako zein erreportajetan ageri da Estatu Batuetako neoliberalismo hamarkadek duten erantzukizuna. Zeinetan aipatzen da zer rol izan zuen Estatu Departamentuak 2009ko Estatu Kolpe Militarrean, Honduras Aliantza Bolibartarretik albatik atera zuen horretan. Ez da bakar batean ere? Orduan badakizue zertaz ari diren boterearekiko kritikoa den kazetaritzari buruz hitz egiten digutenean.